2017ko Euskal Memoriak argitaratzen duen liburua ez da ohikoa. Azken urtetan gatazkaren ondorioetako biktimen izenak eta goraberak argitaratu ditugu. Eta aurten naiz eta ildo berdinatik jarraitu, saiatu izan gera argitaratzen nolabaiteko biktima horien senideak pairatu duten sufrimendua, eta hortarako bidea argazkiak izan dira. Eta egileak, Joseba Zabalzak, egin duen lana hain zuzen ere hori izan da. Ez, biktimen senidei, biktimen izandako ekintzaren tokira eraman, eta bertan gaur egun argazki bat egin. Bueno, Euskal Memoriak orain dela 8 urte sortu zenean helburu batzuk bere gain hartu zituen, horietako bat divulgazioa, horregatik liburu formatoan urtero zerbait argitaratzen dugu, eta gero beste ardatz nagusienetarikoa, nagusiena ez bada, biktimarekin lotutako bidea da jorratzea. Biktimaren inguruko esparruak asko izan daitezke, eta horietako bat hain zuzen ere irudiena eta horrekin batera testo laburrak eta bare bat nolabait kokatzeko biktimaren bakoitzaren esparrua gehi izen abeizenak eta bare eta bare. Horregatik lan honek bazuen zer esanik edo zer esan Euskal Memoriaren baitan etorkizuneko lanetarako. Buruan neukan ideia, eta oroitzen naiz egun batean kotxean nengoelarik irratian entzun nun hori, albiste batean etako biktimak, atentatuetan suertatu ziren biktimak edo zauriak izan ziren biktima bakarrak. Orduan, hasi nintzen pentsatzen, ostras, eta non geratzen diren beste izen batzuk. Mikel Zabalza, Santi Uruar, Estabi Etxebarrieta, eta hasi nintzen aztertzen eta begiratzen Euskal Memoriaren liburuetan. Gogorra, kasu batzuetan hitz egitea familiarrekin gogorra izan da. Normalean, lehendabiziko momentuetan isiltasuna zen nagusi, hitz egiterakoan, baina gero poliki-poliki sartu ziren, eta nola izango den, eta zertarako izango den liburua. Txuri beltzean daude eginak argazkiak, uste dut bere formato honetan erakargarriak direlako, eta gai honetan agian hobeto dira txuri beltzean eginak. Eta bueno, hemen liburu honetan ikusten dira alde batetik nire argazkiak lekuetan, eta beste aldetik egon naiz album familiarretatik buzeatzen hartzeko bizitzaren argazkiak. Liburu honetan agertzen dira batzuk herriko jaietan, soka moturretan batzutan, edo inauteritan, edo ez dakit, posatzen lagun batzuekin, ez dakit, adibidez, hemen, honetan agertzen da German Rodríguez bizarri gabe eta eskalatzen Etxaurin. Ordu niretzako bizitzaren argazkiak dira. Guretzako zer da German? German da bizardun bat, profilan jarrita eta kitxo, normalean. Edo tiro batekin nomentxe, kopetan. Orduan guk lortu dugu, edo nire asmoa zen, hartzea beste argazki batzuk, eta agertzen da German oso mahua gainera eskalatzen Etxaurin. Ez dezagun egia, argiz beterik burua. Bakoitzak urraturik berea, denon artean geurea,